Orientazio lasterketa batean, partaide bakoitzak bere irteera ordua izaten du. Ordua iritsi arte, beroketari denbora zuzentzen zaio. Ura edan eta txartel elektronikoa prestatu. Txartel elektronikoan kirolariaren datuak gordetzen dira, eta lasterketan zehar kontrol puntu bakoitzeko pasaibide datuak jasoko ditu. Irtera ordua iritsi denean, kirolariaren nortasuna baieztatuko dute epaiek. Maila bereko partaiden artean, irterak banakatuak izaten dira. Maila ezberdinekoak, ibilbide ezberdinak egingo dituztenez, batera abiatu daitezke. Hurrengo minutuan, kontrol azalpenen txartela jaso daiteke. Kontrol azalpenen txartelean, baliza bakoitzari buruzko zehaztasunak azaltzen dira. Balizaren kodea, non kokatua dagoen eta bar. Hizkuntza traba bat izan ez dadin, kontrol azalpenak ikurren bidez ematen dira. Azken minutua iritsi denean, kirolari bakoitzak bere mapa hartuko du, tolestu, iparreratu eta lehenengo kontrol puntura iristeko bidea aukeratu. Mapa berria denean, azken segundura arte ezin da mapa hartu.